Diagnostiko berri baterako gakoak. Munduan 7.000 hizkuntza inguru daude UNESCOren arabera. Gaur egun, 2 astean behin hizkuntza bat desagertzen da, eta mende honen amaierarako hizkuntzen erdia galduko dela aurre ikusten da. Hori ote da euskararen etorkizuna. Desagertzea? Ez altzegoen bai inoiz baino euskaldun gehiago. Zenbaterainokoa da egoeraren larritasuna? Euskararen egoeraz jabetzeko, bidaia labur bat proposatuko dizugu bideo saio honekin. Euskararen galera eta biziberritzea ikusiko ditugu. Baita gaur egungo geldialdi egoera ere. Geldialdia? Bai, geldialdia. Hobe dugu diagnosi egokia egin eta gauzak diren bezala begiratu, ilusio faltsuekin sendabide desegokiak ezartzen aritzea baino. Euskararen egoerari buruzko ikuspegi berria eskaini digu Iñaki Jurrebaso ikerlariak. Gako nagusiak ikusiko ditugu bideo saio honetan. Esaterako, begiak ireki dizkigu hizkuntza gaitasuna bezalako kontzeptuekin. Euskaldunak izan arren, herritar asko ez dira gai euskaraz lasai aritzeko. Ez dira gai erdaraz bezain trebe eta eroso euskaraz hitz egiteko. Hizkuntza gaitasuna esaten zaio horri, eta horretan ez gabiltza oso indartsu. Euskararen aldeko atxikimendua eta jarrera aldiz oso positiboa da euskaldunen artean. Esan daiteke, horri esker egin duela euskarak aurrera urte askoan. Atxikimendu hori ordea ez da nahikoa. Atxikimenduak bakarrik, besterik gabe, ez du ekarriko euskara indartzea. Euskal Herria izanik euskarak duen lurralde bakarra, esan daiteke oraindik orain Euskal Herrian bizitzeak erdaldundu egiten duela. Korrontearen kontra aritu behar dugu euskaldunok. Goitik behera datorren eskailera mekanikoan, kontrako norabidean igotzen saiatu behar dugu, etengabe. Nola iritsi gara egoera honetara?